Labek Gipuzkoako egoitzetako hitzarmenaren alde borrokan jarraitzeko deia luzatu du. Orain arte, zarretxeetan egindako grebez gain, borroka gizarteratzeko unea dela adierazi du sindikatuak. Herritarrek, zerbitzua erabiltzen dutenek, zein udalek parte hartu behar dutela. Adegi eta Laresen jarrera aldatu beharra dagoela adierazi du. Adegi eta Laresen jarrerarekin guztiona beharko lukeen zerbitzu publiko bat haien txiringito pribatua balitz bezala kudeatu nahi dutelako. Adegi eta Laresek zerbitzu publikoaren kalitatea kaltetu egingo dutela azaldu du. Gero eta baldintza kaskarragoetan zainduko direla adinekoak. Adegi Gipuzkoako Foru Aldundiari jarritako salaketa ere gogoan izan du sindikatuak. Ildo honetatik Labek Aldundia zoriondu eta bere jarrera txalotu du. Gipuzkoako Foru Aldundia langileen eta zerbitzu hauen jasotzaile diren adinekoen eskubideen alde jarri da. Ez gainerako instituzio gehienek egin ohi dutenaren moduan botere ekonomikoaren alde. Gobernuek orain artean beste aldera begiratu dutela esan duan Esarriegik. Gipuzkoako Aldundia izan dela Adegi eta Laresi aurre egin dien bakarra. Horregatik urduri jartzen hasiak daudela azaldu du. Are gehiago, patronal hauetatik hainbat enpresa urruntzen hasiak direla dio, Aldundiaren proposamena onartuz. Argi geratu da Gipuzkoako Foru Aldundiak egindako proposamena onargarria dela. Hainbat egoitza eta enpresek aurreakordio bat sinatu baitute proposamen hori onartuz. Hau honela beraz, borrokarako deia luzatu du Labek. Maiatzerako 6 greba egun deitu ditu eta ELA sindikatuarekin hainbat mobilizazio ere adostu ditu.